Urola Kostako enpresen zerbitzuak. Urola Kostako udal elkartearen estrategia 3 ardatz nagusi hauetan oinarritzen da. 1. Enpresen sorrera eta iraunkortasuna bultzatzea. 2. Pertsonen garapena, parte hartzea eta inplikazioa areagotzea. 3. Eskualdeko sare publiko-pribatu sendo eta eraginkorra sustatzea. Enpresen sorrera eta irautea bultzatu asmoz, Urola Kostako udal elkarteak honako zerbitzuak eskaintzen ditu. Informazio zerbitzua. Udal elkarteak enpresentzat beharrezkoa den informazioa zuen eskura jartzen du. Info ukue enpresa buletina, mailinak eta sare sozialak. Prestakuntza zerbitzua. Langileen gaitasunak lantzeko jardunaldiak eta ikastaroak antolatzen ditugu, gaurkotasun handiko edukien inguruan, nazioartekotzea, berrikuntza, teknologia berriak. Langileen kontratazioa eta konpetentzien hobekuntzaren alde egiten du apustu, pertsonen eta enpresen profesionaltasuna areagotzeko eta lanpostuak mantendu eta berriak sortzeko. Euskararen sustapena enpresan. Urola Kostako udal elkarteko euskara zerbitzuak hainbat ekimen eta programa bideratzen ditu eskualdeko enpresatan euskara sustatzeko. Aholkularitza. Bakarkako aholkularitza, lehiakortasun diagnostikoak eta txosten sektorialak eskaintzen ditugu. Proiektu berrien sustapena. Edozein motako proiektua izanik ere, enpresa berriak lankidetza berrikuntza nazioartekotzea behar duzun laguntza eskainiko dizugu. Lokalen alokairua. Udal elkarteak hainbat gela eta areto ditu enpresei uzteko, beren bilera, ekitaldi edo aurkezpenak egiteko. Udal elkartea guretzat, gu bezalako enpresa txiki askontzat, elkargune bada. Askotan honea gerturatzea, gure artean esperientzia ezberdinak partekatzea eta ekimen desberdinak ere martxan jarri izan ditugu. Eta bestalde, antolatzen dian prestakuntza saio desberdinetan ere parte hartzen du. Gu aspaldi hasi ginen, mankomunitatea saltzen, beha publizitatuta, eta sorpresa politia eman genuen. Iruditzen zait lan ederra egiten duela eta bi bide politetatik, alde batetik merkatuen garapena eta bestetik enpresak sortzen duen pertsonekiko konpromesua lantzen. Urola Kosta, guztion elkarlanarekin etengabe berritzen.